Kaixo eta ongi etorri jakidunera. Gaurko bideoan, L'Hopital teknika limiteak ebazteko ikusiko dugu. Limite hau ebatzi behar dugu. Lehenengo eta behin ordezkatzen dugu. 0 bider zerbait 0 izango da, eta hemen bat ken koseno 0 da bat, orduan bat ken bat 0. 0 zati 0 indeterminazioa. Hemen duzue beste bideo bat, non esaten den 0 zati 0 indeterminazioetan faktorizatu behar dugu eta simplifikatu behar dugu. Baina funtzio trigonometrikotan edo logaritmoekin edo hori faktorizatzea ezinezkoa da. Bai? Orduan hemen L'Hopital erabili dugu. L'Hopital erregela esaten du. Bai? 0 zati 0 edo infinitu zati infinitu indeterminazioetan bi funtzioak deribagarriak badira, bai? Funtzioen limitea edo deribatuen limitea berdina izango da. Aprobetxatuko dugu hori hau ebazteko. Orduan, normalean jartzen da L'Hopital halako bat, bai? Eta orduan, hemen iza deribatuta da bat, bider zeno iza, gehi iza deribatu barik, eta zenoren deribatua da koseno. Hemen, bat deribatuta 0, minus, eta kosenoren deribatua da minus zeno iza. Vale, berri ordezkatuko dugu. Zeno 0 da 0, 0 bider zerbait da 0, 0 gehi 0, 0. Eta zeno 0 ematen da. Jarraitzen dugu indeterminazioarekin. Vale, berriro L'Hopital. Egingo dugu. Bai, zeno isa deribatuta koseno isa, gehi koseno isa, eta isa bider koseno den deribatua minus, horregatik minus jarri dut, zeno isa. Eta behan, zeno isaren deribatua koseno isa. Berriro sartuko dugu 0a, koseno 0 da bat, gehi bat, minus 0 bider zerbait, 0 zati bat. Eta orduan limitearen erantzuna bi izango da. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik, eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.